Kaixo egunon, gaur ikusiko ditugu funtzio linealak, edo zuzenak. Alde batetik ikusiko ditugu proportzionaltasun funtzioak, hau da, koordenatu jatorritik pasatzen direnak, hemendik pasatzen direnak, eta bestaldetik funtzio afinak. Funtzio afinak ez dira pasatzen koordenatu jatorritik, baizik eta mozten dute iardatza edozein puntutan hemen izan ezik, bai? Alde batetik daukagu proportzionaltasun funtzioak. Eta ikusiko dugu adibide baten bitartez. Baldin badaukagu I berdin bi isa funtzioa, egingo dugu honen balio taula. Bai? Horretarako gutxienez hartu behar ditugu bi puntu. Kasu honetan hartuko dugu adibidez minus bi, 0 eta adibidez bi. Bai? Ordezkatzen badugu balio hau funtzioan, bi bider minus bi izango da minus lau. 0 ordezkatzen badugu, bi bider 0 da 0. Bai? Balio taulan, ordezkatzen dugu. Eta bi ordezkatzen badugu hemen, bi bider bi lau. Beraz, marraztuko dugu balio taula honi dagokion funtzioa grafikoan. Bai? Gogoratu, hau dela I ardatza eta hau dela isa ardatza. Bai? Eta jarriko ditugu eskala egokiak beti bezala, bai? Bat, bi, hiru, eta hemen minus bat, minus bi, minus hiru. Eta goitik ditugunez lau eta minus lau, pues adibidez eskalak egingo ditugu binaka. Bi, lau, minus bi, eta minus lau. Bai? Orduan marraztuko dugu. Minus bi, minus lau puntuan non dago? Minus bi, eta bera minus lau. Beraz, hemen. Bai? 0, 0. Pues 0, 0 egongo da hemen. Bai? Eta bi lau, izango litzateke bi lau. Hemen. Ikusten duzuenez, bi isa funtzioa izango da zuzen bat, bai? Koordenatu jatorritik pasatzen dena, bai? Eta ikusten duzute gorakorra dela. Hemen ikusten baduzute bi honek esaten digu positiboa denez malda, izango da gorakorra, bai? Hau da, positiboa izanik gorakorra. Zenbaki honi deitzen zaio malda. Malda. Bai? Baldin bada positiboa esan nahi du goruntz egingo dula. Negatiboa izango balitz, izango litzateke funtzioa beruntz. Bai? Eta jazta. Urrengoa dira funtzio afinak. Funtzio afinak dira proportzionaltasun funtzioak bezala, baina atzetikan, adibide honetan, ikusten badugu minus hiru isa, adibidez, gehi bat, bai, funtzioan, honik beti izango du malda bat, kasu honetan dela minus hiru, bai, eta baldin badauka zenbaki bat atzetikan, honi deitzen zaio jatorriko, ordenatua jatorrian. Edo jatorriko ordenatua. Jarriko dugu ordenatua jatorrian.
zenbaki honek esango digu ardatzean zein puntutan mozten duen I ardatza, bai? Egiten badugu balio taula, hemen, egingo dugu balio taula, bai? Beste hiru datu adibidez, hartzen dezutela imaginatu -bi, 0 eta bi adibidez, bai? Orduan, egiten badugu kalkuloa, -bi hemen ordezkatuz, -3 bider -bi, deirala 6, gehi bat, 7, bai? 0 ordezkatuz, -3 bider 0, 0, gehi bat, bat. Eta bi ordezkatuz, -3 bider bi, -6 gehi bat, izango litzateke, barkatu hemen, esan dugu gaizki dago, bai, ondo dago, eta bi ordezkatuz, -6 gehi bat, -5, hori da, -5, Bale? Orduan, egiten badugu grafikoa, funtzio horri dagokion grafikoa, I ardatza beti bezala, eta hemen isa ardatza beti bezala, eskala egokiak hartuko ditugu. Adibidez hemen bat, hemen bi, hemen -bat, hemen -bi. Bai? Eta adibidez hartuko digu, pues, 7 bat -5, pues, irunaka edo, bai? 3, 6, bederatzi, pues, -3, -6, bederatzi. Bueno, pues jarriko ditugu puntuak. -bi, 7. -bi, pues gutxi gora bera 7 hemen, horrela. 0 bat, pues hemen. Bai? Eta bestea da, bi -5. Bi -5. Orduan, egiten dugu, marrazten dugu zuzena, bai? Gutxi gora bera. Eta, zenbaki honek, bat honek, esaten digu, moztuko duela, bat honek, jatorriko ordenatu, hau da, I ardatza moztuko duela +1 puntuan, bai? Horregatik da, funtzio afina. Mozten duelako I ardatza leku batean, eta zenbaki honek esaten digu nun mozten duen. Ikusten badezute, malda da -3. -3 malda esan nahi du, malda izango dela beraka. Bai? Zenbat eta handiagoa izan zenbaki hau, aldapatsuagoa izango da zuzena. Bai? Eta bukatzeko, aipatuko dizuet, funtzio afin berezi bat. Adibidez, daukagu funtzio afin berezi bat, deitzen direla funtzio konstanteak. Funtzio konstanteak. Funtzio konstanteak dira isarik ez dutenak. Adibidez, hau. Hauek izango dira beti horizontalak. Ez da egin behar balio taula, zeren eta isarik ez dago, beraz, I beti da, kasu honetan, bi. Horrek esan nahi du, jatorriko ordenatua dela bi. Hau da, bin, moztu egiten du I ardatza, eta izango da zuzen horizontal bat. Horri deitzen zaio funtzio konstantea. Eta horrela, ikusi ditugu funtzio linealen gai hau.